Egun berezia dugu gaurkoa Euskal I Grekoarentzat. Antxuola, Urretxu, Zumarraga eta Ezkio itsasoko biztanleek ikusten hasiko baitira trenbide sare berriko tunel luzeena eraikitzen. Zati horren ezaugarri nagusietakoa azpiegitura 100 altua da, izan ere, zatiaren luzaera osoaren 184 inguru betetzen baitute. Azpimarratzekoak dira 485 metro dituen deskargako errekaren gaineko bide zubia eta Zumarragako 2 odiko tunelak. Bakoitzak 5.360 metro ditu eta Euskal I Grekoak izango dituen luzeenak dira. Hasieratik gure ekonomian ondorio positiboak izaten ari den proiektu baten aurrean gaude. Eta bukatzen denean, gure ehun sozioekonomiko osoa goitik bera eraldatuko du. Abiadura handiari esker, lehiakorragoak izango gara. Trenak mugikortasun eredu berrietan izango du eragina eta ehun sozial eta ekonomikoaren beste alderdi batzuetara ere hedatuko da. Une honetan 9 dira burutzen ari diren Euskal I Grekoa trenbide sare berriko zatiak. Guztira 28,3 kilometro. Adarra osatzen duten ia 80 kilometroetatik.